Aitonak konta idazu, haizeak esaten duena. Aitonak kanta idazu, txoritxoen kantu alaia. Mendietan kulunkan pozik, odeiekin jolasten naiz ni. Aitona, ni beti izango naiz zurekin. Agur, Ramonatxo. Lau eta bost! Ez, Heidi, gure izeak bi besterik ez du balio. Ui, egia da! Paperak bost balio du eta harriak bat. Ez ahaztu, arau guztia gogoratu behar dituzu. Bai, gure izeak bi eta paperak bost buruz ikasi dut, ez zait gehiago ahaztuko. Oso ondo, has gaitezen, harria papera gure izeak. Bat, bi. Harria papera gure izeak. Bat, bi. Harria papera gure izeak. Berriro galdu du. Noski, papera eskatzen duzu beti. Ea ba orain harria papera gure izeak. Kontxo. Berriro irabazi dizut. Bat, bi, hiru. Lau eta bost. Oso gaiztoa zara, Monatxo. Zeba, ni naiz gaiztoa. Maltzurrago jokatu behar duzu. Orain nik irabaziko dut. Harria papera gure izeak. Bat, bi, hiru, lau eta bost. Harria papera gure izeak. Irabazi duzu. Segi, Harria papera gure izeak. Berdin duta. Papera. Nik irabazi dut. Bat, bi, hiru, lau eta bost. Harria papera gure izeak. Nik irabazi dut. Bat, bi, hiru, lau, bost. Harria papera gure izeak. Bat, bi, hiru, lau eta bost. Harria papera gure izeak. Nik irabazi dut. Bat, Gaiztoa bi. zarete, ez didazue esan jolasean ibili behar zenutela. Barkatu, Klaratxo. Lotan zeundela oraindik uste nuen nik. Zergatik ez zara jolasten? Ni? Ezin dut. Egia da, barkatu. Bai, barkatu, Klaratxo. Ni igoko nahi zure ordez eta kitxo. Bai, oso ondo. Nik egingo dut, Seseman Andrea. Oso ondo, eskertzen dizut. Horrela atzeden pixka bat hartuko dut. Leher egindanago. Amona gaixoa. Heidi, has gaitezen. Harria papera gure izeak. Harria! Nik galdu dut. Sebastian, goazen bi maila gorako. Bai, Andereño, 2 maila. Oso ona zara, Klara. Urrengoan ez dut galduko. Harria papera gure izeak. Zabiltza, Adelaida! Clara! Lotan behartzen nuke oraindik. Lehenago esnatu naiz Rottenmeier andereñoa. Adelaida, noiz ikasi behar duzu. Clara, esnatu duzu alako zalapartarekin. Neuk eskatu dio nirekin jolasteko Rottenmeier andereñoa. Ez egotzi errurik berari. Seseman Andrea, Clararen osasuna da garrantzitsuena. Beharrezkoa du siesta. Ondotxo dakit Rottenmeier andereñoa, baina aurki joan beharko dute honetatik, eta utzidasun eskekin jolasten hemen nagoen bitartean. Ongi da, egizu nahi duzuna, Seseman Andrea, baina hartzazu kontuan kalte egingo diozula Clarari. Unetxo bat Rottenmeier andereñoa. Axola ez bazaizu, zurekin hitzegin nahi nuke joan baino lehen. Oso ondo, Seseman Andrea, geroago joango nahi zure gelara. Amonatxo, zergatik esan duzu joan behar duzula? Clara, ez zaitez horregatik eskatu politxori. Tira, segi jolasten. Ekin, Clara, harria papera gure izeak. Gertatzen da, Clara, tira, harria papera gure izeak. Oso txarra zara, aliñago. Sebastian. Bai? Egia da, amonak esan duena.
Amona joan egingo da, ez da, Sebastian? Nik, Mesedez, esaidazu. Badoa benetan? badoa, bai. Noiz? Egun batzuk barru, baina ez dakit ze egunetan. Bai, Amona bere etxera doa. Clara! Ez hartzuen baluzaroan gelditu behar zurekin. Bai, baina bere ala joango da. Zergatik, ez dut ulertzen. Aizu, zergatik uste duzu joan nahi duela? Ez dakit, egitekoren bat izango du. Eta ezin du hemen egin? Ez dakit pa, Heidi. Ai, Clara, ez zaizu axola Amona joatea? Bai horixe, Heidi. Hemen ez zaudezu bakarrik triste. Ai, ez dut amarik. Bakarrik egon naiz beti, aitagandik eta amonagandik urrun, txikia nintzenetik ona. Barkatu, Clara. Sentitzen dut, barkaidazu, favorez. Badakizu zer egingo dudan gelditzeko eskatuko diot Amonari. Bere egitekoak ditu. Ezin diogu eskatu. Nien naiz ausartzen. Ni bai. Heidi. Triste nago, baina ezin dugu ezer egin. Bai zera, ez diogu joaten utziko, berarekin hitz egingo dut oraintxe bertan. Oh, Heidi. Aurrera. Zuzara, Heidi? Ze nahi duzu, txiki? Amonatxo. Zer duzu, Heidi? Klararekin azerre? Oraintxe gogoratu zait, zerbait daukat zuretzat. Maletak prestatzen ari nintzela, oial zati hauek aurkitu ditut. Nahi dituzu? Zuretzat dira. Soineko mordoa egina ahal izango duzu zure panpinentzat? Harritzazu, baina zer duzu? Heidi! Ez joan, Amonatxo! Konprenitzen dut. Ez dira luzaz egon izateko. Ez dut nahi, ez zaitez joan, Amonatxo! Heidi, politori, lasai zaitez. Entzuidazu. Benetan zoriontsua izan naiz asteotan, zurekin eta Klararekin. Mil esker, Heidi, mil esker. Orduan geldituko zara, Amonatxo? Gelditu nahi nuke. Baina zoritxarrez, Heidi, joan beharra daukat. Zergatik? Zergatik joan behar duzu? Saiatu ulertzen. Beste zeregin batzuk ere baditut, neuk egin beharrekoak. Nik nahiago dut zuen ondoan gelditu, baina ezin. Sentitzen dut, ezin dut besterik egin. Amonatxo? Tira, xukatu malkoak arren. Laster ikusiko dugu elkar, Heidi. Laster itzuliko zara? Bai, horixe. Noiz? Oparitu nizun liburua, ondo irakurtzen dakizula idazten didazunean. Konforme, Heidi? Aspaldi, itxasoaz bestaldeko lurralde urrunean baziren errege bat eta erregina bat. Ez zuten seme alabarik. Behin egun zoragarri batean erregina ibai ertzean atxeden hartzen ari zela, igel bat atera zen uretatik eta hurbildu egintzen erreginaren gana. Oso triste ikusi zuen eta honela esan zion: printzesa txiki bat eduki nahi baduzu urte bete. Clara, nola irakurtzen da hau?
Urte bete, honelaxe da, urte bete barru. Ederki, urte bete barru, printzesa txiki bat izango duzu hile horia eta ederra. Zer duzu, Heidi? Irakurtzen pasatu duzu arratsalde osoa. Zer esan dizu ba, amonak? Itzuli egingo dela gindu dit liburu hau ondo irakurtzeko gaine izenean lehenbailen ikasi behar dut horregatik, ulertzen? Heidi, urte bete geroago, erreginak neska zoragarri bat izan zuen. Hori neska zoragarri bat izan zuen. Oh, Heidi. Klara, asko ikasiko dut lehenbailen irakurri nahi dut ondota lagunduko didazu. Heidi. Zer duzu, Clara? Eta zu, Heidi? Amonatxo. Tuntunak zarete gero. Zuek biok. Tira, zer moduz bihar goizean 3 basora joaten bagara? ¡Mi Esker! ¡Ay, ay! Begira, Clara! Ezkontza bat! Gustatzen? Bai! Hoberen apa dizugu! Zoriontsu izan, agur! Ondo pasa! Agur! Agur! Agur, Elis! Agur, Hans! Zoriontsu izan! Zoriotsuak izan arte! Agur! Emazte gaia oso ederra zen. Eta soinekoa ere bai. Guazen etxera eta eskontzatan jolastuko gara. Bai ba, Clara izango da emazte gai ederra. Bai, aupa! Ai, oso polita zaude benetan, Clara, egiazko ematen duzu. Benetan? Mil esker, baina nien ez sekula emazte gaia izango. Zergatik? Ez esan hori, ondo egongo zara handia izatean ikusiko duzu. Mil esker, Heidi. Bizko eskaldu denborarik, emazte gaia oraintxe aterako data. Dena prestago, etorri dira musikariak. Festa astera doa. Bai, goazen gure zein daude.
Igo pasteltxoak, kontuz platerekin. Gonbidatuak iritsi dira. Bizkor, zabaldu ate guztiak. Esna zaitez neska ederra, ezkontza eguna iritsi da. Esna zaitez erresiñola, maitasunaren ordua da. Emazte gaia hementxe dugu. Gora emazte gaia! Gora emazte gaia! Espainetan barreztia eta begietan diztira. Goiz-goizez egiten zuten dira, bizitzen osdeia. Ezkontza ordua Dantza egitera denok, ekin musikari! Nik ere dantza egin nahi dut eskontza honetan. Zergatik ez duzu zuek ere dantza egiten, Bai, dantza egingo dugu. Kaixo! Johan, mesedez, prestatu zalgurdia. Bai, Andrea. ¡Amonacho! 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 Heidi! Sentitzen dut, Heidi! Zaindu, Clara! ¡Amonacho! Agur, txiki! Agur!
Zinete, bukatu da festa? Bai, andereño, dena Eta bukatu da. gonbidatuak? Rottenmeier andereñoak bidali ditu denak. Ez da bakar bat ere geratu. Jakin behar genuen Seseman Andrea joan da gero, dena lehengora bueltatuko zela andereño. Ez zaitez atxekabetu. Clara. Amona joan eginda. Clara. Heidi. Bukatu da jolasan eskak. Entzun ondo, sekula etzarete behar bezalako andereñoak izango ahalegintzen espazarete. Seseman Andreak goitik beheran hasi du etxe osoa. Oren joan eginda ordea eta gauzak lehen bezala izango dira. Ulertuko duzula espero dut, Clara. Eta zuk Adelaida. Ongi, afaldezagun behingoz. Adelaida! Andereño batek ez du sekula sopa zurrupatu behar. Ez. Adelaida, utziozu hori Sebastiani egiten. Jainko maitea, ahaztu zaizu dagoeneko hilabeteotan erakutsi dizudan guztia. Barkatu.おばあさまがゼーゼマン家を去ってからというもの、ロッテンマイヤーさんのしつけは日増しに厳しくなっていきます。その上、ハイジにはアルムの山のことを考えないようにと注意するのでした。悲しみに沈んだハイジをクララは優しく慰めてあげるのでしたが、そんなある日、嵐に見舞われた夜のゼーゼマン家で不思議なことが起こります。次回は嵐の夜、お楽しみにね。Dira zure ondoan. Diola bati, diola bati, diola bati, diola bati, diola bati.